Urtarrilan gaude, helburu berriak izateko hilabete aproposena, eta esate baterako helburu on bat da, bueno, ingurumenaren inguruan gehiago ikastea. Izan ere, orain ingurumen heziketarako museoak hainbat ekintza ditu, neguan egiteko, eta hemen Maria Soto eta Josu Alfaro ditugu, xehetasun guztiak emateko prest. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ongi etorriak. Eskerrik asko. Bueno, pixka bat kokatzeko, Iruñeko jendeak ezagutzen du eta ere izena pixka bat deskribatzen du, baina konta iguzue zer da museo hau? Bale, ba bueno, museo hau Rutxapean auzoan kokatzen da, Arga ibaiaren parean, eta bueno, izenak esaten duen bezala, espazio bat da, non ingurumen heziketa lantzen den arlo eta ikuspuntu desberdinetatik. Orduan, bueno, batez ere bi lan berezi ditugu, goizetan ba, eskolekin jarduerak egiten ditugu, eta gero gaur aurkeztuko dugun jasangarritasun eskola, eta bertan hiritarrei zuzenduriko programazioa dugu, zeinetan ba, ingurumenari buruzko gai desberdinak lantzen diren formato ere desberdinetan. Eta orduan, bere helburu nagusiak zeintzuk direla esango zenukete? Ba, batez ere, bi jarduera mota daude, batean formakuntza ematen da, kurtso laburrak, eta horietan helburua da jendeari erakustea, adibidez, ba, birziklatzen gauzak egiten, edo hegaztiei buruzko gauzak ikasten, zure txirrindula zure kabuz konpontzen, holako ezagumenak hiritargoak bere ganatzea. Eta gero badauzkagu, bigarren atala izango litzateke hitzaldiak, bertan gonbidatzen ditugu elkarteak edo jakituria zerbaitetan dutenak, ba, gai ezberdinei buruzko ba, hitzaldiak ematera, eta nolabait eztabaida, gizartean dagoen eztabaida jasotzen dugu, edo saiatzen gara behintzat. Urte osoan zehar egiten dira ekintzak? Bai. Bai, irailetik programazio apur bat aldatu dugu, eta urritik hasi ginen hiru hilabeteko programazioa egiten. Orduan urtarrilean ja neguko programazioarekin hasi ginen eta apirilean udaberriari emango diogu hasiera bai. Eta gero sasoien arabera aldatu egiten dira. Bai, moldaketak egiten ditugu, ba noski udaberrikoa urrun geratzen zaigu oraindik, baina hori izango da gehien bat museoko hormetatik kanpo, ba ateraldiak egongo dira, gauza praktikoagoak eta orain neguan dauzkagunak gehiago dira, ba museoan bertan. Adibidez, zer egin dezakegu orain? Bueno, ba, datorren astean, asteazkena, urtarrilaren 31an, egonen da hitzaldi bat, gainera gure lankide batek, emango duena, Marina Jimenezek, hitz egingo digu, Iruñean egiten ari garen gauzei buruz ingurumenaren atalan. Eta aipatuko ditu batez ere ba, takoneran egin den ekintza bat, urmaela nolabait egokito dute, bioingenieria teknikekin, eta Mendillorrin, baita ere Lakuan egin izan dituzten ekintzei buruz, eta baita ere aipatuko ditu urtero egiten diren ikerketa batzuk. Urtero udaletxeak ordaintzen ditu ikertzaileak bertoko hiriko gaztiak zenbatzeko, eta baita ere saguzarrei nolabait jarraipen bat urtero emateko. Eta hainbat urtetako emaitzak dauzkagu jadanik, eta hoien berri emango diei hiritargoari. Oso interesgarria. Bai, hori izanen da museoan bertan, aipatutako datan urtarrilaren 31an, 7etan. Normalean hitzaldiak izaten dira beti asteazkenetan eta 7etatik aurrera hasten dira. Eta nori zuzendutak daude, edo nor? Edo nor, agertu daiteke, ez da izen ematerik behar, eta 70 lagun sartzen dira, beraz, espero dugu, ba hori, interesgarria izan dadila. Eta horrekin lotua, aipatu dugun takonerako urmaelan egiten ari den ekintza, larun bat horretan, bueno, ja, otsailara joaten gara, otsailaren 3an izanen da irteera bat, urmael hori zuzenean ikusteko, eta obra edo egokitze hori zuzendu duen lagunarekin izango da gidatua, bisita hori. Hori bai horretarako 0:10 izen ematea beharrezkoa da, derrigorrezkoa, 0:10 Iruñatik bertan deitzen baldin badugu, eta bestelaz 9848-420-100 telefono zenbakian. Hori izango da larun batean, eta 10:30 gutxi gora bera luzatuko da 12:30 arte. Bai, eta bueno, horrekin hasiko gara otsailean, bai komentatu, ba, bueno, jasangarritasunaren eskolaren barruan, nekazaritzak ba, garrantzi handia du, eta
are gehiago aldaketa ikusten ari gara gure hirietan, ez? Nola bai eskolako patioetan edo bai ibai ertzeetan geroz eta baratzan gehiago agertzen ari dira eta horregatik ba museoan batez ere otsailean hainbat ekintza daude nekazaritzarekin lotutakoak. Orduan urrengoa izango da otsailaren 7an, asteazkena ere 7etan Josu komentatu den bezala eta kasu honetan Aingeru Tabar izanen dugu gurekin, bera nekazaritza ekologikoan oso aditua da, bere baratza propioa du eta saldu egiten du eta kontatuko dugu pixka bat ba neguan, ez, badirudi baratza hor erdi hildik dugula, ba ze momentua proposala ba hainbat ekintza egiteko eta bera gomendatuko dugu zer egin eta nola. Bai, urrengo astean, aste artean kasu honetan, badago familiendako ipuin kontalari bat, Ines Bengoa izena duena, berak Nafarroako Antzerki Eskolan ikasi du, eta bueno, badirudi ingurumenarekin lotua dagoen guztia, edo ia dena, ba, serioa dala, astuna, beti konfliktuak dauzkagu buruan, eta nolabait gure lerrego bat izan da, edo gure erronka bat izan da, ba, pixka bat aldatzea. Eta beraz, familiendako jardudarak programatzea, gauza ba, divertigarriagoak edo harinagoak, eta aste artean, 13an, ipuin kontalaria eukiko dugu, 6etatik aurrera, familientzako. Eta adina izan daiteke ba, 4 urtetik gorako umeentzat. Eta 15an, aste horretan bertan, eukiko dugu baita ere aipatu dugu txirrindulak ba, konpontzeko orain ari gara amaitzen kurtso labur bat, eta eukiko dugu bizitxoko deitu duguna. Hau izango da txoko bat, bertan izanen dira erramintak, txirrindulak edo bizikletak konpontzeko, eta gainera egongo da ba, Juanjo lagun bat jendeari nolabait laguntza ematen. Orduan jende guztiak gerturatu daiteke, haren bizikletarekin, zerbait baldin badago konpontzeko, erramintak, eta nolabait ezagumena duen pertsona badauka. Museoan bertan gauza guzti hauek, eta izen ematerik gabe. Bueno, adin guztientzako programa dela ikusten da, eta bi hizkuntzetan, euskeraz eta gazteleraz. Bai, egia da, bueno, ba, historikoki museoan bat, gehien bat erderaz egin izan dira jarduerak, orduan bai aurten ba, bueno, poliki-poliki euskara sartzen ari gara, beraz animatzen dugu ba, hori, etortzera eta euskarazko jarduera hauetatik disfrutatzera, bai. Bueno, otsaila, ez dugu otsaila guztia aipatu, ez? Edo... Oraindik ez falta zaizkigu. Bai, egia da otsailan nahiko jarduera desente ditugula. Bai, bueno, ba, bai komentatu musean obra batzuk izan ziren, eta egun esposaketa, benbeineko esposaketarako sala berri bat duela gutxi estenatu genuen, eta orduan kasu honetan, ba, bueno, kast, larrako kasta izabatikona ekarriko dute, esperologo talde batetik, eta bueno, argazki desberdinen bitartez, han leize batean duten proiektua erakutsiko digute. Hortaz, otsailaren 13an aurkeztuko digute, arratsaldeko 6:30etan, Victor eta Arturo Hermoso de Mendoza, Satorrak espeleologia taldekoak, eta bide batez, ba, probestu nahi izan dugu ere, artea eta euskara, larrako kastarekin ba, fusio berezia egitera, eta hortaz, ostegunean, otsailak 15, 6:30etan, ba, Julio Soto eta Ametsa Arzaius izanen ditugu museoan, bertsoen bitartez, ba, larrako paisai hori deskribatzeko. Ze polita. Bai, ea zer ateratzen den. Gauza berri bat, ausarta eta freskoa, espero dugu jendea euskaldunak edo euskara ikasten dutenak, bertsolaritzan dabiltzanak gerturatzea. Bai. Eta hurrengo astean, astu zaita aipatzea, 13koa, otsailaren 13koa dela ipuin kontalaria euskaraz, eta hurrengo aste artean 20an dago jarduera berdina, baina gazteleraz. Baita ere, familiei zuzendua. Eta asteazkenean, norlabait, ba, aipatu dugu asteazkenero itzaldiak egoten ohi direla, eta badaukagu ba, gizartean pilpilean dagoen gai bat, Potasako mehatzak. Bai? Ba, proiektu erraldoi bat dago, eta orduan Zaragozako geologari bat, etorriko zaigu, horri buruz hitz egitera, eta proiektuak eukitzen aldituen ba, ingurumenarekiko arazoak eta ezaugarri geologikoak azpimarratzera.
Hori, asteazkenean, 21ean izanen da, 7etatik aurrera. Bai, eta, bueno, bai, bukatzearen, nekazaritzarekin ere bukatuko dugu hilabetea, eta hori otsailaren azken astean, tailer bat izanen dugu, kuidarte, deitu dena, eta kasu honetan, helburua da, ba, bueno, nola gure baratzean onura duten animalia horiei, ba, etxetxo txikiak egin, ba, erakartzeko asmoz eta gure baratzaren osasuna mantentzeko. Eta bukatzeko, ba, hori asteazkenean, otsailaren 28an, Jakoba Errekondo izan dugu gurekin, eta bere azken liburua landareak lantzen aurkeztuko dugu. Aipatzeagatik, bueno, ba, otsaila bai egia da, azitegiak hasteko momentua dela, eta bueno, ba, horietarazi publikoa, museoan haziak trukatzeko egune bat dugula, zeinetan urtetan landutako haziak aurkitzen aldiren, eta bueno, ba, interesatuak ekartzen alituzte ere haiek landatutako haziak, eta hortaz ba, ere bianistasuna zentzu horretan ba, zain du. Oso eskaintza anitza gainera eskintzen duzue. Saiatzen gara horretan, eta dana doainik, haziak trukatzeko gunea ere bai, zuk zure haziak ekarri behar dituzu, hortuan edo baratzen landatu izan, edo lortu izan dakoak, eta hori izango da, otsailaren 6-9 arte, eta bai, saiatzen gara pixka bat alor guztiak lantzen. Baita ere, aipatu beharra dago, museoa nolabait instalazio publiko bat dala, danon artean ordaintzen duguna, eta gure nahia, gure amets bat da, baita ere hori gizarteak eta hiritargoak bere ganatzea. Orduan dauzkagun jardueretarako aretoa, edo esposak eta erakusketa aretoa guzti hori, ba, kontsulta bidez antolatzen alditugu ba, elkarte batek edo partikular batek ekartzen dituen jarduerei harrera ematen aldiegu. Eta horretarako, bueno, nola jarri algaitezke zuekin harremanetan edo ara gerturatzearekin? Bai, bi bide egon daitezke, ara gerturatu edo bestelaz gure kontaktua interneten bilatu, Museo de Educación Ambiental, ingurumen heziketako museoa jarri, Iruña edo Pamplona, behar izan ez gero, eta gure web horria agertuko zaie lehenengo aukeran. Eta beraz, korreo bidez, telefono bidez, kontaktuan jar daitezke, eta egin izan ditugu olako esperientziak eta oso erakargarriak eta oso positiboak izan dira. Eta ekintza konkretu bat ere kontsultatzeko ere webgunean ikusgai dago guztia. Bai, pamplona.es-en ere bai, eta bueno, azkenean prentsan ere agertu gara, sare sozialak, bueno, ba, egun dauden baliabide desberdinak, bai. Bueno, ba, aukeratzeko ekintza asko ditugu, espero dugu ba, bai, jendea animatzea, ez? Bai. Eta mil esker etortzeagatik, gurekin tartetxo hau egoteagatik. Eta informazio guztia elkarbanatzeagatik. Zuei. Zuei, eskerrik asko.